Apa, kaixo, ongi etorri Joko Ona podcastera, Olatz Salvador, Lore Nekane Bilabeitia eta Ainhoa Vitoria gara. Kaixo, bigote, ez duz? Apa, kaixo. Bueno, hementxe, ja, beste kapitulu da beste atal batengaz. Gaurkoan, bueno, bagabiz, poliki gai, hola, pixkat, ez dakit, polemikoetan sartzen. Kasu honetan igual izelik polemikoa, baina ikusiko dugu, lehiaz arituko gara norgehiagokaz. Ez gara gure artean lehian arituko, lasai, bueno, ez momentuz behintzet, ez daukagu helbururik, baina bai, lehiaz arituko gara. Nire ustez interesgarri iruditzegatelako batez ere musika mundutik etorrita, edabideetatik etorrita baita be, lehia askotan sentidu egun zerbait izendalako, ez? Gainera, iruditzagat mundu nahiko lehiakorra dela, eta hortaz hitz egingo dugu. Prest hauzie? Prest. Kareta? Aupai. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lore Nekane Bilabeitia. Musika munduan, edabideetan, lehiakorra izatea ondo goleike, baina batzutan problema behi izaten da, eta askotan lehiakortasuna dator inbiditatik, konparaketatik. Zuek konparatu izan zari zuen ingurukoekin, Olatz? Nik uste dut kanpotik konparatzen gaituztela gehiago. Gehiago hori da, ikuste duzu bestiek konparatzen zaituztetela, ez? Zure kasuan, Lore? Ados nago, bai. Bai? Baina, bai uste dute bakotxa beti akaboen ezin dozuek idutu askotan beste nolagaz konparatzea, ezta? Esan, egunero, urtero, gure barikiten dozun zeu zer da. Ez da ona, ezta? Ja, hor problema da, azkenian zuk norbaitekin zure burua konparatzen duzu, eta horrek kalte itxen dutzunean. Bai, hori da. Ondorio hortara hor problema handixa da, kalte itxotzunean eta txarto pasatzen duzunean. Eta zuen, esan duzun, Olatz, konparaketak ikusi dituzu, bestiek itxen dauienak, eta zuri kalte indotzu horrek, edo nahiko ondo hartzen duzu? Bueno, egia esan egunak daude. Azkenean, segun zesaten dizuten, segun nola eta segun nola zauden, desberdin eragite dizut. Askotan igual, pixkat mindu zaitzake, segun ze konparaketa mota dan edo segun zergatik batez ere. Ez dakit esaldi hau esan edo ez, behin bota ziaten lagun batek esan zian, beste lagun batek esan ziola, nire nintzala Izaroren kopia merke bat. Eta, Izaro oso laguna dut eta asko maite dut, baina hitz egiten dugunean gure proiektuei buruz ikusten dugu oso desberdinak direla eta niri pena eman zidan ikusi nulako edo sentitu nulako pertsona horren buruan sartzen zala emakumea da eta abesten du, hori zala bere garunak eman zuen maksimoa eta hori bakarrik inporta izan zitzaiola edo erreferentzialtasun bakar hori eukita nahi gabe konparatzen zaituzte beste artista bakarlari. Baina ez bakarrik hori pentsau zuela, ganera esan inotun. Ezta? Beste pauso bat da, ez pentsau hori ez dauela ondo, ezta? Zuk pentsau zeik zerbait eta esan, igual ez da ondo, ez? Pentsau dutena, ez dute esango, ez gainera, esan indozu. Bai, egia da. Eta gainera beti ez dakite mutilen artean egongo da, baina beti konparatzen da neska bat. Bai, nik uste dut igual mina ematen duna dela mutilen arteko taldeak, ez dutela konparatzen, ez dakit, rock talde bat beste batekin, baina gu gure artean bai, eta hori ere da askotan, emakumeok jarri nahi gaituztela lehian gure artean, eta bale ez, hori superatu behar deula, pixkat. Guri adibidez esan dozku eta justo mungikoa dire, sua taldea, eta dire bi neskato eta bi mutil. Eta justo neskato bajista eta besta bezari gure moduen. Eta horregaitik esan dozku eta urriri kopia bat garela bata besteana, ezta? Eta hori da, bi neska dauzenez, eta bi mutil, estruktura iguala da. Bardine da. Eta musika estiloa guztiz desberdina da, hori bardinak. Eta zel bururekin konparatzen da, ez? Askotan, normala da, era naturalean egiten dugun zerbait da, baina azkenian ze helbururekin esaten duzu hori, ez?
zua eta belako igualak direla. Ez dakit nora iritsi nahi duzun komentario horrekin, ez? Eta zuen kasuan, konparaketan, gehiago konparatu izan zaitue igual Krisekin, beste kideekin baino, edo igual? Ba, normalean Krisetan. Krisetan zu. Osea, konparaketak eta oran, punto txarragaz gurotesan, beti ziten dire emakumeen ganako konparazioak. Eta orduen normalean Krisetan izan gara. Bueno, gero, iten dire asko rankinak, zein da musikaririk polite dena, eta horako gauzak. Baten agertu ginen, eta esango dut, Jenesa Pop, web aldizkarian, web aldizkarian. Web aldizkari horretan agertu ginen Krisetan ranking baten emakume musikari top 10 de tías más guapas, edo lako zeus esan. Agertu ginen Krisetani batera, osea... El pack. Bai, ganera pack batean, bakizu. Eta olakotan agortu izen gara, osea, olako geusek agertzen dire pilo bat, eta ikusi dutez pilo bat bider. Eta normalean beti dire, gizonezkoanak be badauz, baina normalean emakumenak, eta guri pasaiaku, eta Lander eta Josuri ez. Eta orduan, olako konparazioak, ez da igual ibilgaran esaten konparazioe buruz, baina hau beste konparatzeko bat, ez da beti gure edertasunari buruz, gure fisikoari buruz. Bai, eta gainera hor konplejoak sortzen dira, azkenean badakitzu, zutaz hitz egiten ari diela, zure fisikoaz, eta... Honek beste atal baterako moten dugu irudiak. Irudiak, bai, hitz egingo dugu hortaz ere, bai. Ja, spoiler hementxe, irudiaz sarituko gara hurrengo kapituluan. Olat, eta lehen be komentatu duzu, nesken artean, zure kasuan, Izaro bestelako artistekin konparatzen zaituztetela, eta, bueno, azken bolada honetan bintzat ikusten gabit, emakume asko, bakarlari bezala, euren karrerak, zuen karrerak egiten, baina, eta konparaketak ikusten die baita, ez? Zuke adibide bat eman duzu. Baina zuek egin duzuena da batu, elkartu, eta musikari elkartean zuzendaritza hartu. Hori da. Duela urtebete, bueno, konfinamenduan izan zen, ikusi genunean dena erortzen, eta ikusi ginean oso abesgabe instituzionaldetik eta bueno, gizarteak nola tratatzen duen kultura, eta ikusi genuen nahiko egoera larrian gaudela eta elkartu behar ginean eta elkar babestu, ez? Eta hasi ginean bilera batzuk egiten antolatzeko edo kezka behintzat konpartitzeko edo desahogo moduan baita ere. Eta bueno, aldi berean ni egon nintzen aurretik musikari elkartean, horrela relebo SOS bat iritsi zitzaidan eta azkenean hor sartu nintzen. Eta komentatu nien desagertzeko zorian zegoela, ez zegolako jarraitzeko prest zegoen inor. Eta esan genuen, benga, saiatuko gera honi tiratzen pixkat eta denok batzen eta azkenean badakigu denok elkartuta indar gehiago indezakegula eta guretzat ere bazen kolektiboa sentitzeko erabat eta justo lehiakortasunetik guztiz aldentzeko erabat. Babesa, zaintza hori zuen artean eta elkarrekin borrokatu. Hori da. Eta zure kasuan, Lore, indozu olako konparaketak eta ikusita nola lortzen duzue zuen artean aizpatasun hori edo nola mantentzen duzue... Gure artean, lauron artean? Bai, zaintza hori zuen artean. Jo, ez dakit. Ez que talde bat akauen, talde baten pertsona bat baino gehiago dau, eta kasu honetan laurok gara oso desberdinek. Orduen da zaindu behar dan harreman bat. Ze, bai, lagunekara, bai, akauen familia bat bihurtu da, ze horren beste denbora pasetan dugu batera, eta ondo egon behar dan zeu zer da, ze ez pasau guzture zure taldekideakaz, zelan emango zu kontzertu bat publikoan aurrean, zer erakutsiko duzu, mal rollito ez tozu gure, ez da. Eta gainera, iruditzegat ez daitez, segurtasun hori eukibiozula zure buruan, konfiadantza, horrelako kanpoti datozen mezu horiek baztertzeko eta esateko, gu famili bagara eta hortxe jarraituko dugu,
ez dakit, konparaketan ez jausteko... Bai, nik uste dut klabea dela, talde baten, ez itea bakarrik, ez egotea bakarrik lanerako, gurot esan, ensaietako, konposatzeko eta horan, egitea planak aparte, lagun planak, bestela igual, astu iten jatzu segaitik hasi zinen beste 3 pertsona horrekaz, ezta? Eta harreman horrek jagon behar dire, eta ez bakarrik talde barruan beste musikariek azbe bai, eta askotan kontzertutan eta batzen gara, eta momentu horreteko zunean bazkari edanon artean, eta horoko gauzek eskertzen dira, putzuet harremana eukiteko besteak azbe bai. Musika munduan sortutako sareaz, Izarok, lehen aipatu dugun Izarok, kontatzen dau musika badala sektore bat oso heterogeneoa, ego askoko sektorea dala, ez dagoela talde sentimendurik sektore moduan, nahiko lehiakorra dala, eta igarri dauela konfinamendu ostian, hasi dala sare bat, modu, ez? Zuen kasuan ikusi dozu ez, behar hori, zuek sentitu dozu konfinamendu ostian, ostras, venga, batu inbiar gara. Bai, eske igual, konfinamendu arte, nik ez dut entzun momentu horretara arte honi buruz ezebez, gurot esan amen, Eta olatz entzun eguen, beste askok be esan estien, Lander gure bateri jolea be egon zan, esaten behar dela batzeko, elkarlan bat itea be bai, eta ordura arte ez dut entzun izan, igual pandemiak gogor jo dozku ezta, eta igual atara deus zer barrutik. Oin arte be, lehia eta zurretan egoak eta hori, gu lau gara eta desberdinak gara, baina ni nasi zen bape lehiakorra txikitatik berez. Bera klabea igual. Bai, orduen ez dut, eta oin arte be ezagutu dut esan musikariek gehiengoak beti izaten dire nahiko jatorrak, eta ez dut hori gerri holan lehiakortasun handirik. Baina, eta egorik ez duzu igarri? Bueno, nire partez ez? Zuen kasuan ez dut esango izenik. Baina bai, ikusten. Bai, inizialak, igual? Gaur inizial barik, Ez. Bueno, igual, baina egoak ikusiko. Bai. Ego guztuak. Egoak musikaren munduan aguantatu behar dira. Badaude, eta jende bat ezagutzen dezunean, nik bintzan flipatu dut eta pentsatu dut, ez geha sartzen bere egoa eta ni gelantan, hori gertatzen da. Eta, igual egoera honek ere pixkate gure lekuan jarri gaitu, batez ere igual oso goian zeudenak, beste batzuk. Ostras, ez dut emongo inizialik, baina oin gogoratu jat bat aman komunean dekoguna, biok ezagutzen dugun ego bat. Bai, ostras. Eta ez da orain arte aipatu duzun iniziaretako hori bat. Ez. Baina ezuketanik aipatu dugun honoz. Gero ingo berba. Baina hori da guri gustatzen. Ez, izenik ez. Baina zergatik ikuste duzu egoa daukela pertsona horrek? Ze jarrera dauke? Ba, igual, pentsetan dagoelako, edo beran jarrera zuga ez dagoenean da, bera zu baino hobeagoa dela, ez da zure ganetik beti. Eta jarrera hori deko zure aurrean. Zugaz konparatzen da, eta bera beti da... Hobea, beti urtetan da, ez da? Niko ezin dut aguantatu. Irakurri nun esaldi bat, pia gustatzen zitzaidana, zan tipo izan onena egiten dezun gauzetan, egin onena, informatu jakin, baino pertsona batekin edo jartzezun gizaki arima batekin elkartzen zirenan izan beste gizaki arima bat. Pertsonak era eta bestearen gainean jartzea, kriminala iruditzen zain. Iruditzekat mutila dela. Nik ez dakit zein dan, Gero zen dut. Baina mutila da. Bai, oin dela gitzegon zera beragaz. Gero programardean etorriko zaita. Nik uste, ezin dugu ezer esan zen, pena. Hola, Jonfer, ezin dugu gari lan arrazkirik hemen. Bueno, beste... Markatu, baina hala ere, lehiarekin nik uste zer ikusia daukala baita musikan dagoen, igual, merkatuak exigitzen duen lehiakortasun izan daitekena komunikabideetan, edo irratietako zerrendetan, edo igual inposatzen zaigu kanpotik, ez? Eta zerrendetan lehenengoa egon bartzea, eta iritsi bartzea ez dakitzen bat kontzertuan bar dituzu, eta ez dakitzen bat publiko, eta azkenean badagola pixkat
top izan behar baten nahi bat eta zure buruari exijitzen diozula, ez? Igual, lehiakortasuna zure buruarekin izan dezakezula, esateko jo, urte nina eta hau, eman nahi dut ezak izan kontzertu, eta igual helburu batzuk finkatzen dituzunean, batez ere profesionalkia izanean, hor bihurtzen zea lehiakorra, baina zure buruarekin, eta hor uste dagoela autoexigentzia, igual ez hainbeste besteekiko, baizik eta zure lanarekin. Honik bintzat hori eduki dezaket gehiena. Bai, positiboa izan lehikela, hori da, ez? Finkatu zure helburua eta hobetzeko zure burua, ez? Badau beste hausnarketa bat, New York Timesen artikulu bat atera zen, Emily B. Gordonen artikulua da, eta berak hitz egiten dau pixkat emakumeen arteko lehiaz, eta igual txikitatik finkatu den zerbait dela, gizarteak markatu dagoena, ez musikarien partetik bakarrik, emakumeok orokorrian, ez? Eta nola behar dugun emakumeok gizonezkoen onespena, ez? Eta jartzen dago adibide bat askotan esaten dana, nesken artean esaten dana dela, gizonezkoekin hobeto eramatenaz neskekin baino. Eta ze arriskutsua dan hori. Nik esan dodan, nonoz esan dodana esaldi beta. Bai. Bai, eta arriskutsua bada, emoten dau, hori da bere ondorioa, ez? Azken finean, gizonezkoekin hobeto eramatea dela gizonezkoen onespena behar dozula, ez? Eta berak esaten dauena da, askotan gertatzen dena da, horako adierazpenekin, nesken feminitatea edo baztertu nahi izaten dela gizonezkoen edo, normatiboki gizonezkoen ezaugarriak hartuta, eta apur bat feminitate hori baztertu, dela justo matxismoak egiten dauen zerbait, ez? Eta nola, esaldi horrekin eileike dela gizonezkoen onespena edo eskatu, ez? Orduan, ze arriskutsua dan, ez dakit, zuk ontxe nola ikusten duzun hori, zuk hori esan izan duzu, baina oin zelan ikusten duzu. Oin ez neuke esango, ez dute, esaldi hori oin ez naz identifikatzen. Hombre, bai txikitatik bat dut lenguzuetan gizonezkoak, horrek be badeko influentzia bat, ez da, baina zuk esan duzunagaz lotute dago, eta da, zeu zer, ez dakit txikitatik, baina nera bezaroan hasten zaranean, ez dakit zer gaitik jazten zara, gizonezkei gustatea, gustatzen jatzez hori, ez da, eureri gustatea. Eta iten duzuz geuzek eureri gustatzeko, eta zure burua jarri beharrean lehenango, zelan jantziko naz, zelako jarrera aukiko duten gaur, beste hori gustatzeko, baina batez be mutilei gustateko, ez da? Eta akabuen lehia bat sortzen da emakumeen artean, ze behitu emakume hori zelan doan edo zelako jarrera dekon mutilen eurrean, eta igual kritika be egiten duzu. Kritikatzen duzu igual emakumearen feminitate hori, ez? Nola berak hartu dagoen erabaki hori feminitate hori erakusteko, aldi berian baita izan lehikela gizonezkoen onespena lortzeko, ez? Nola gauzen pixkat obsesionatuta gizonezkoen onespenarekin iruditzea aldatzen ari dela, edo espero dut behintzat, baina badau, hor problema handi badau. Eta ez bakarrik modu sexualean, ez? Gizonezkoek orokorrean gu baloratzea. Nola ikustu duzu? Bai, gero dago beste historia bat dela, askotan gizonen begirada hartzen dugula, begirada universal bezala, eta azkenean guk ere sinisten dugula hori dela objetibitatea, ez? Orduan gu ere trampa hortan erortzen geha, eta askotan ez geha konturatzen nondik erakutsi zaigun dena, ez? Pelikula guztitatik edo hezkuntza bera edo jasotzen dugun guztia azkenean botere postu horietatik atera da, eta izan da askotan gizonezko zuri heterosexual baten begiradatik, eta behintzat lehenengo pausoa konturatzea da, ez? Gero, pixkanaka aldatzen jutea, hor dago erronka. Eta, lehen beha aipatu dugu, edabideen errua be badala, ez? Konparaketa horiek eta nola egiten dian. Gainera clickbait, famatu hau, ez? Askotan erabiltzen duen terminoa, amu hori,
Hombre, morbo hori badaukelako jakitea nortzuk dien estatuko emakume musikari guapenak, ezta? Eta segurazki zuen artikuluak bisita asko izango zitula. Seguramente. Seguro, hola da, azkenian zelan... Morboa deko, holako gauzen morboa deko. Hori da. Eta zenbat emakume popistar ikusi ditugun lehian, ez? Eta igual ez da inbesterako izan, benetan, realidadean ez da inbesterako izan, baina edabideen artikuluekin, iritzi artikuluekin eta notiziekin, nola sinistu dugun, hainbat lehia gertatu dienak, baina igual ez hainbeste, adibidez, Katy Perry eta Taylor Swift, euren arteko lehia izan da urtetakoa, eta azkenian Katy Perryk esan zauen, nahikoa da, nik asko baloratzen dut Taylor Swift, konposatzaile bezala, eta iruditzen jat arazo larriagoak da zela, eta bi emakume indartsu elkartzen bagara, borroka handiagoa izango da. Hori politia da, eta konturatzea, ez? Ostras, ni lehian hau hemen, neska honekin, eta zertan gabiltza, ez? Baina gero dator Zahara, eta asko gustatzen jat, Zaharak egiten daubelako Taylor Swift hartu eta erreferente bezala jarri. Eta berak nola esaten zauen, konfinamenduan Taylor Swift izan dela bere salbazioa. Folklor diskoa entzun, eta Zahararentzat izan da bere diskoa, aurtengo diskoa. Erreferenteak behar ditugu lehiakortasun hori alde batera usteko? Bai. Behar duguz. Gainera ez dakit zuri pasatzue, baina nik ez dut euki holan txikitatik erreferente emakumerik. Beti gizonezkoak. Orduen, emakumeak ikusten duzu zenean ja ez dozu ikusten erreferente moduan, konparaketa baten moduan baizik, ez da? Eta ja hor sartzen dira lehiak. Behar dire. Gaur egun gero eta gehiago dauz. Baina, claro, ni azten egon azen bitartean, nera bezaroan eta ez dut euki holakorik. Eta justo momentu hori igual da, gehien behar duzu momentu, ez da nera bezaroan. Nik uste musikan asko aipatzen dugun gauza bat dela hori emakume musikariak ikustarazten diren neurrian gehiago aterako direla. Ze ikusten dezunean zeu zer eta ikusten dezunean posible dela sentitzen dezuzu ere hor egon zaitezkela, ez? Baina ez baizu inoiz ikusi mezua da ez dela existitzen edo ez gerala gai. Eta adibidez kontatzen zuen Marrok proiektua sortu zuen saio argazkilari batek bere erakusketa jarri zuela emakume musikari hainbat zeundeten edo gonden jazakit argazkietan eta esan ziola hortik pasazan ume batik, baina hori ez da posible, emakumeak ezakite bateria jotzen. Eta, klaro, hori orain dela gutxi ez, eta iten zaigu sinistezina, baina aldi berean pertsona horrek inoiz ez badu ikusi ez du gaiztakeritik esango, berak ezekin posible zenik ere ez, orduan ikusten ditugunean eta ikusten dugunean pertsona bat, emakume bat superondo pasatzen nahi dela eszenatokian, askotan sortzen diguna da, ke guai, nik ere hori egin nahi dut. Eta hori lortzen dugunean nik uste aniztasun pila bat egongo dela eta jaz gerala ez da ondaz hitz egiten hariko, espero dut. Niri baten pasaiaten, kontzertu baten ostean, hurbildu jaten emakume bat, eta esan ostan, ze ondo joten duzun, neskato izateko, que bien tocas pasar una tía, que bien tocas el bajo pa ser tía. Eta hori ganera, mezu positiboa da, baina zenbat pozoi, ez da? Bai, eta nik ez nagoen erantzun ez momentu horretan geratu nintzen apur bet flipata, eta pentsan nuen, esto es un halago? O todo lo contrario. Zer esan nahi duzten. Bai, flipata eratu nintzen, eta hori esaldi hori, oin dela urte asko, hasik eratan izan esan. Eta ez jate astuko inoz beze impresio asko monostan momentu horretan. Ez da, lehenengo aldian zuten dudana, Nuke pentsako nik hori, ez dakit, nik naturala ikusten dut, ez da, baina, klaro, normala jendeak hori pentsateaz ez duguz ikusten. Hori da. Eta behar da. Eta segurazki ez dauen modu txarrien esango, bere helburua zan, zuri, ez? Bai, zuzer polita esateko helburua esan ostan hori. Baina, ostras, aputxeko gorra. Bai, posoitxua. Bueno, orduan, ondoria izango da, erreferenteak behar ditugula
eta kompetentziak alde batera utzi, ez? Ba, bai, oain justo lehen aipatu dugu, pues, emakume musikarien proiektu pila bat ateatzen nahi diala, hola, bakarlari eta hola nahiko amableak, eta nik uste behar ditugunako hain direla gauza desberdinagoak, makarragoak, emakumeak produkzioan, baterian, gauza teknikoetan, gitarran, pixkat rolak aniztasun gehiago hartzea, eta ni ere sartzen naiz, ni ere jungo naiz, hola beste, jo nahi dut beste bide batzutara, ze ikusten dut baita ere nahiko konplazienteak aigala izaten sortzerako garaian ere, eta uste, zuek adibidez zeate hain txintxoak bezala, ez musikalki, zarata gehiago bateatzen dut. Ba, justo atzo, bueno, ez da atzo, zuentzako ez da atzo, baina, bueno. Ez que ben denboran saltoak emate ditugu. Bai. Grabatzen ari gara. Dimentsio paralelo baten. Ba, niretzako atzo da. Atzo gara zinemaldiko galan eta besti di jo doguz. Bueno, zinemaldiko gala baten, ez da, bat baina goiago gongo da. Ba, eszenatokiko teknikaritako bat emakumea izendatzokoa. Eta ondino, flipeta geratzen az, flipeta ez beha, haietan azenean kontzertu batera, eszenatoki batera, eta teknikari emakumea danean, arraro egiten jatzen. Arraro egiten jat, bai. Eta guztu egiten jat pilo bat, baina esaten du, jo, bitu. Ze normalean beti, zuri pasako jatzu, normalean beti, danak gizonezkoak dire, teknikariek, monitorea, bueno, guk esango dugu hemen gure horrien dazunak, danak gizonak dira, kaixo mutiak. Bai, eta orduan, emakume bat ikusten dozunean, da, joe, ke guai, komo mola. Eta baten, jo gendun Empower Fest, izenadeko festival baten, ez dut esango non, ez naz akordetan. Baina Madriletik, baina esan Madrilen, jo, ez dakit non. Bueno, baina Espainiatik, munduan, Espainiatik. Txokoren baten. Hortik. Ba, Empower Fest guztiaten pi bat, eta izan zeurien festival bat, non langile guztiak emakumeak ziren. Osa, ez bakarrik taldeak, bueno, Josu eta Landerre, izanezkoak dire, gure esan, taldeetan bat emakumea izan behar zan, ez da? Baina langileak danak emakumeak. Eta superimpresionante izan zan nintzako, izan zan, horra heldu, eta danak emakumeak eszenatoki batean, lainarra, teknikaria, produziokoa, stageman, danak emakumeak. Eta ez dut ikusi hori inoz bez. Eta danak direnean gizonezkoak, ez ara harritxuten. Normala iruditzagat. Bai, egun hori izan zan, superru guapo. Ez dut ez da imaginatzen. Ez egia da, oso gauza arraroa da. Ba, begira, horrekin geratuko gara. Gauza batzuk bada bitzela aldatzen eta goaren aldatzen. Mila esker neskak, atorrazten keixo, esan. Gure esan bat izteko. Gure bozu kamaretan. Leia gaitik, eslogana, gaurko eslogana. Ah, bale, gustatzen jat, borobiltzeko. Oin dela urte batzuk, nire mutilagunia maizue da. Eta egon zan 3 urteko umetxoen gela zaintzen, eta kontauztan, oso barregarria da, eta bitu 3 urteko neskatotxo bat esan dakoa. Egon ziren margosten, eta mutitxo bat besteari esan zon, unai, ze barraski motza indozun, motza itxusia. Ze barraski motza indozun, ez da izan. Eta alboan egon zan neskato 3 urteko, 2 edo 3 urte, igual neskatotxo batek esan otzon. Besteari, Koldo, bakotzak beranerara, Eta hori 2 urteko umetxu batek esan dako, así que akordeu, bakotzak beranerara, eta ahaztu konparaketakaz. Ze polita, ba, listo. Loren Ekanek esan dakoaz geratzen gara. Mila esker Olatz. Eskerrik asko. Agur, ondo pasa, mila esker. Agur. Gaztea.